Mm -hmm. Mm -hmm. Zaldibian jaio zen mila zazpiron da zazpian. Folklorista, historialari eta idazlea izan zen. Bere ekarpeni garrantzitsuena, Gipuzkoako dantza gogoan garrien kondaira edo historia da. Bertan, hogeita amase irantzen berri zehatzak jasotzen ditu. Gaztetan dik, iztruetak dantzarekin harreman estua izan zen. Dantzari fina, irakaslea, antolatzailea, bere lanak dantzen egiturak, doinuak, jantziak eta erabili beharreko musika tresnak jasotzen ditu.